Zergatik ikasi, antzekoz gero, ikasiak oro? Zergatik ikusi, hainbertze lurralde, hainbat, hainbat jende? Ezer ezin eutxi. Zergatik lastandu, zergatik iguindu. Bihar edo etzi, non naiz neu izango? Ai, en naiz ordongo. Negardagit asko. Gorputz, bihotz minez, gauzetako minez. Zergatik, zertako, nork erranen eni? Hemen, hor, han, ni, ni? Bero, ba, poema hau, ba, izkuntzaletik, ba, ez da hain saia izan, baina hitz batzuk, ba, lapurdera ez daudela iratzitak, ba, nabarmentzen da. Eta, ba, bere gai nagusiena, ba, ze nolakoa da gure bizitza eta ezertarako zaigula, ba, lio orain egiten duguna. Ba, ez eren, ezka adibidez itxeketen du, ba, ikasketei buruz eta, ba, guri, oza, denbora bat eta gero badena hastuko dugu eta ba hori ez du ezertarako balio eta ba hori egiten ditugun gauzak bizitzan zehar ba osea ez dugu ikusiko gu gauzen horren ondoriak eta orduan ez du ezertarako balio egiten ditugun gauzak eta baita ba nahiko filosofikoa da bai. Bere hizkuntza aldetik eta horrela bai. Osea hizkuntza ez baizik eta ba hori bai, zer nintxe egiten du, ba, bizitzaren zentsuari buruz, que pizka bat dela eta, bari, filosofikoa dela.